Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude, bideo berri batean. Oraingo honetan, GIMP programan idazteko eta marrazteko dauzkagun tresna ezberdinak ikusiko ditugu. Testuetarako tresna bakar bat izango dugu, baina marrazteko ordea hainbat tresna izango ditugu. Beti bezala, lana burutzeko tresna bat baino gehiago daukagunean, erabiltzailearen baitan geratzen da aproposena zein den baloratzea eta aukeratzea. Tresna bakoitzaren etekina ateratzeko, bakoitzak dauzkan aukerak aldatu ditzakegu. Aukera hauek, tresnen azpialdean topa ditzakegu, tresna aukerak izenarekin. Tresnaren arabera, aukera hauek aldatu egingo dira, baina tresna asko aukera berdinek dauzkate eta modu berean erabiliko dira. Testu tresnarekin hasiko gara. Tresna hau erabiltzeko bi aukera dauzkagu. Lehenengoa, klikatzea eta arrastatzea idazteko karratu bat sortuz. Ondoren, karratuaren barruan idazteko aukera izango dugu. Bigarrengo aukerarekin, zuzenean idazten hasi nahi dugun tokian klikatuz eta ondoren idazten hasi gaitezke. Noizbait Word, Writer edo idazteko programaren bat erabili badugu, hauen tresna basikoak izango ditugu. Testua gure beharretara moldatzeko. Adibidez, letradodiak, etzanak, azpimarratuak, justifikazioa, letraren tamaina, letratipoa, eta abar. Idazteko programetan bezala, ezaugarriak idatzi aurretik jarritzakegu, edo idatzi eta gero aplikatu. Betetzeko tresna ikusiko dugu orain. Tresna hau, guneak betetzeko balio du. Bete behar dugun gunea alde guztietatik itxita egon behar du. Bestela, kanpo aldea ere beteko du. Bete behar dugun gunea itxita dagoela ziurtatu dugunean, zerekin beteko dugun adierazi behar diogu programari. Horretarako, tresnaren aukeretan, fijatu beharko gara. Hiru gauza ezberdinekin betetzeko aukera izango dugu. Aurreko planoaren kolorea, atzeko planoaren kolorea, eta azkenik eredu batekin. Aurreko eta atzeko planoko koloreak aldez aurretik aukeratuko ditugu. Tresnen eta hauen aukeren artean. Kolore bakar bat da kolore bakoitza. Bestaldetik, ereduak irudiak dira, kolore bat baino gehiagoz osatua. Beraz, tresna hau guneak kolore batez edo eredu batez betetzeko balio du. Marrazteko tresnetara pasako gara orain. Arkatza tresnarekin hasiko gara. Tresna honekin arkatz baten marra irudikatzeko balio du. Ondoren, pintzelaren tresna daukagu. Arkatzaren antza handia duka, baina kasu honetan pintzel baten marra irudikatzen du, baina ertzak difuminatuak eta suabegoak dira. Aerografo tresna ere oso antzekoa da, baina kasu honetan ertzak eta marra bera suabegoa eta difuminatua da, aerografoa irudikatuz. Aipatutako hiru tresnak dauzkaten aukerak berdinak dira. Marraren opakotasuna, tamaina, kolorea, borrotxa mota eta abar. Egindakoa ez badugu desegin nahi, borragoma tresna daukagu. Nahi duguna borratu ahal izateko. Borratu nahi dugunaren gainetik margotu beharko dugu. Tinta tresnare badukagu. Kasu honetan, luma baten marra irudikatzeko balio du, baina arkatzarekin alderatuta, aukera batzuk desberdinak izango ditu. Azkenik, nahasteko tresna daukagu. Tresna honekin, bi koloren arteko degradazioak sortu ditzakegu. Degradaziorako koloreak, aurreko eta atzeko planoko koloreak izango dira. Beraz, tresna aukeratu ondoren, eta erabilia aurretik koloreak aukeratu behar dira. Prozesua bukatzeko, tresna erabili. Koloreaz gain, degradazio formare aldatu dezakegu. Aukeren artean, lineala, erradiala, karratua eta beste batzuk dauzkagu.
Ederki, ba hoxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte.